Eguerdion, kristau fede du. Fedebidea argitu eta sakondu nahi ez, Arantzazura etorri zeraten guztioi, ongi etorri beroa. Ongi etorria baita, segura irratiaren bidez, gure otoitzaldi hontan parte hartu nahi duzuen guztioi. Ongi etorriak. Bizitzari duen balioa eta sakontasuna aurkitu gabe bizi gintezke. Bizitzak duen sakontasuna, iturburua eta balioa, jainkoa hitzak adierazten du. Sakontasun hortan sortzen zaigu besteenganako joera. Ni izan ordez, gu izan nahia eta beharra. Bakardade izan ordez, elkarte izan nahia. Jainkoaren irutasun santua horrela daukagu zizelatua eta grabatua. Jainkoaren izakera bizitz elkar banatua da, iturria hortezina, indar bizi emailea, aita, semea eta espiritu santua. Jainkoa gure antzekoa da, gu bere antzeko egin gaituelako. Misterio handi hori argi dezagula eskatu nahi diogu gaur gure aitari, Jesusiare. Hasi dezagupa gure oto itzaldi hau kantatuz, goazen elkarturik, zutik harritan. Goazen elkarturik, biztuta bedea, argitan zabalik, aitasun bidea. Entzun dezagun apaltasunez, entzun dezagun jaunaren izan, bere hitzetan gure egia, gure indarra, gure bizitza. Goazen elkarturik, biztuta bedea, argitan zabalik, aitasun bidea. Gurekin dugun maixotan lagun, gurekin dugun, gurekin jauna, egin dezagun zuzentasunez, kamaitasunez bere esana. Goazen elkarturik, biztuta bedea, argitan zabalik, aitasun bidea. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesukristo gure jaunaren grazia, jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna, izan beti zuekin. Eta zure Zenideok alabantza posturan jarri gaitezen, jainko aitaren bihotzona goraipatzeko, Jesukristorengan debaigun bizi berria eskertzeko prest, eta bat senti gaitezen Espiritu Santuaren arnaza berrietan. Isilunetxo bat hartu eta pranta gaitezen jaunaren aurrez aurre, eta eska dezagun errukia eta barkazia. Jesus jauna, aitaren maitasun berdea, erruki jauna.
jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita bestuko dugu aintza. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonen. Denok? Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonen. Ainaudita eder zaitugulako, gora zu bedeinkatuazu, eskerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonen. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita alguztiduna, gorespen zuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonen. Jesucristo jainko jauna aitaren seme, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonen. Zu bakarrik santua Jesucristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren arbita. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonen. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Jainko aita, egiaren hitza den zure semea, eta Espiritu Santutzailea bidali dituzu mundura, gizon emakumeei zeure misterio miragarria agertzeko. Egizu, egiazko sinismena aitortuz, ezagut dezagula betiereko irutasunaren aintza, eta gurtu dezagula batasun ahal guztiduna. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Errealitatearen zentzua hausnartuta aztertu zuten Biblian agertzen diren jakintsuek, eta errealitateen erro eta sustraietan asmo eta helburu bat ikusi zuten, eta asmo eta helburu horri jakinduria deitu zioten. Sortzaileak irudi bat pentsatu omen zuen aurrena, sorkuntzako lanean laguntzi ezaion, hala esango digu, esaera zaharretik hartuko dugun zatiak. Antes de que existiera la tierra, la sabiduría ya había sido engendrada. Esto es lo que nos dice el libro de los Proverbios. Escuchemos. Esaera zaharrak liburutik.
Honela mintzo da Jainkoaren jakinduria. Bere jardueraren hasieran sortu ninduen jaunak, bere lehen biziko egintzen aurretik. Betidanik eratua naiz hasieratik, lurra izan baino lehenagotik. Urleizerik ez zenean izan nintzen sortua, iturburrik ere ez zegoenean. Mendiak landatuak izan aurretik, muinoak baino lehen izan nintzen sortua. Artean, ez zituen Jainkoak mundu hau eta kanpokoak eginak, ez da unibertsoaren lehen gaiak ere. Zerua esarri zuenean, hartzen ni. Urleizearen gainetik zeru sabaia jarri zuenean, hodeiak goian finkatu, eta leizeko iturriak tinko esarri zituenean. Itsasoari muga jarri, urak muga horietatik atera ez zen, eta lurrari oinarriak sendotu zizkionean, haren ondoan negoen ni, obra maisu bezala. Haren gozamena nintzen egunero, haren aurrean jolastuz aldioro, ludiarekin jolasten nintzen, eta gizakiekin nuen gozamena. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. bai harrigarri zure izena, mundu osoan ene jauna. Denok? Bai harrigarri zure izena, mundu osoan ene jauna. Zure eskuen lanak denortzia, eta sortu dituzun ilargi zarrak ikusita. Zer da gizakia zu hartaz oroitzeko, zer giza semea zu hartaz arduratzeko. Bai harrigarri zure izena, mundu osoan ene jauna. Ia Jainko baten pareko egin duzu, aintzaz eta dizdiraz goroatu. Zer eskulan guztien buru ipini duzu, denak haren menpean jarri dituzu. Bai harrigarri zure izena, mundu osoan ene jauna. Bi urrats edo pauso eman behar dira zuzentasunerako. Pekatutik barkapenera eta heriotzatik bizitzara. Gure elkartean lehenengo urratsa ematen bada, espirituak egingo du gainerakoa. Hala esaten du San Pablo Germoetarrei egindako eskutitzean. El amor de Dios ha sido derramado en nuestros corazones con el Espíritu Santo. Escuchemos a San Pablo. San Pablo apostoluak errometarrei egindako itunetik, zenideok. Jainkoak fedeagatik zuzentzat hartu gaituenez gero, bakean gaudearekin Jesu Kristo gure jaunari esker. Honi esker, sinismenagatik eman digu Jainkoa garrasia egoera honetan bizitzea, eta harro gaude Jainkoaren aitza iritsiko dugun itxaropenez. Eta ez hori bakarrik. Harro gaude
atsekabe esre, jakinik atsekabeak pazientzia duela ondorio. Pazientziak probaldia gainditzeko gaitasuna eta probaldia gainditzeak itxaropena. Itxaropenak ez du utz egiten. Jainkoak bere maitasuna isuri bai digu bihotzera, eman digun Espiritu Santuaren bitartez. Jaunak esana, eskerrak Jainkoaren azken hitza Jesus da. Baina gizakiok pixkanaka ulertuko dugu bizitzan zehar. Horregatik diogu, evangelioa hitz eta notizi berria dela beti, ez gertaera batzuen errepikaldia. Todo lo que tiene el Padre es mío. El Espíritu recibirá de lo mío y os lo anunciará, nos dirá Jesús. Bere barruko bizitza agertu nahi digu Jesusek. Arretaz entzun diezaiogun, zuti jarri eta aleluia abestuz. Kanta dezagun denok, aleluia. Aitza aitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Baden eta bazen eta badatorren hangoikoari. Jesucristoren evangelioa, San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zien bere ikasleei. Gauza asko dauzkat zuei esateko, baina orain ezin jaso dituzue. Egiaren espiritua datorkeenean, ordea, berak zuzenduko zaituzte egia osoraino. Hark ez baitu bere buruz esango ezer. Entzuna esango dizue eta etorkizuna adieraziko. Hark goretsiko nau, niretik hartuko baitu, eta zuei adieraziko dizue. Aitak duen guztia nirea da. Horregatik esan dizuet, niretik hartuko duela eta zuei adieraziko. Jaunak esana,
600. urtera poliki, baina ez ja hain urruti hurbiltzen ari gera, San Bernabe egun batean, ekainaren 11, aste honetan pasa izan dana, Oñatiko mutiko batek amildegi honetan Ama Birjinaren irudia aurkitu zuela, eta ohitura gelditu zen horrezkeroztik, Oñatiko herritik Ama Birjinaren gana etortzea egun horretan, naizta etortzen gera ere egun hortan beste askorekin batera oinez, santutegi honen gana. Eta hortatik gelditu da, ez da inbeste urteak izango segurazki, baina Oñatiko parrokoa bertan mezan egon eta predikazio egitea. Eta gaur hirutasun eguna eskaintzen digula Elizak gogoan hartzeko, eta gero meza barruan prefazio esaten dana, hau da, eskerra Jangoiko jure jaunari egoki da eta zuzen esaten dan horretan, hirutasunaren teologia zehatz mehatz aipatzen da. Burutazio ederrak, zeren teologiak logikaren araberan ibiltzen da, eta gauza hauek batzutan iruditzen zaie jendeari guztiz ilogikoak, edo zertan ari dira ulertu ezineko gauzak, bada, baina burutazioak eta pentsamentua landua da, eta prefazio horren barnean Jangoikoari eskerrak ematen esango dugu eta adieraziko dugu teologia hori. Baina teologia hain jasaezina edo eta zaila, filosofia askorekin nahaztuta dagoelako, nahi bat zute, joera izan da Elizan azken hamarkadetan beste aldera. Igual ulertu ez dezu ulertuko, baina sentitu dezakezu hirutasuna Jangoikoara zure baitan. Bai, Jangoikoa gure baitan sentitu dezakegu. Gaurko egun honetan ere otoizlarien eguna ospatzen dugu, pro orantibus, eta frantziskotarren artean Santa Clarako aizpak hortara bizi dira, eman da beraien eginkizuna hori bai dute, onartuta Santa Clararen garaietatik ona, eta bai, beraiek ere ziur daude eta sentitzen dute Jangoikoaren presentzia hori, eta horregatik berari otoitz eginez eta gurtza egiten pasatzen dute bizitza osoa. Eta bizitza osoa gehienetan luzea da, eta olako ritmo pausado batean hartzen badezula ere bizitza, igual ez bazaude zure barnean ondo kokatuta, oreka mantenduta, gehiegi luzea sentitu dezakezu, aspergarria, baina haien gana joko bagenduke, klaratarrak eta klaratarrak bezala, hainbeste erlijio bizitza otoitzari emanda daudenak, zer esaten digute? Burruka batean bizi direla, barneko burruka batean. Azkenean, tarteka sentitu Jangoikoaren presentzia nabarmen eta indartsua, beste askotan norbera bere buruakin nahiko lan. Eta haiei gertatzen zaina, guri ere kristau arruntan, kristau fidelak eta sekularrak zeraten noi, berdin eta paiz geran noi berdin. Hau da, Jangoikoa bada, gaurko gainean gure herrian, gure Euskal Herri honetan, galdera benetazkoa eta gogorrena hoxe da, Jangoikori ote da. Atzo bertan Gabian hemen, gogartetxean talde bat dabilez, espiritualidadea lantzen eta eta kanpotar andra batek esan detzean, gure Oñatin, gainean esaten zian Oñatitik etorrita da, zenbat eta zenbat daude Jangoiko gabekoak, eta arro daudela eta gogor egiten digutela Jangoikoaren kontra edo beto esateko sinismenaren kontra. Bada gure garaikoa eta gure garaiontako galdera hoxe da, Jangoikoa bada edo ez da. Eta danok erantzun behar dugu zintzo eta leial, barnetik zer ateratzen zaigun. Baina guk geu Jangoikoa dagoela eta Jesukristogan agertu zaigula adierazten dugunok, alata ere burruka daramagu geure buruarekin, edo zu zeu, niregatik berdin, baina zu zeu Nazaretko Jesus aina sentitzen zera. Zesanik ez Jesukristoren aina, hau da,
Jesusengan erakutsita izan duen jainkotasuna oso urruti gaude. Oso urruti, naiz eta bekatu handirik egin ez, guk gure mundua doian bidetik aurrera egiten dugu. Eta hala behar da, baina horrek barruan halako gaizkiezako bat, halako sentimentu burrukarako nik ezin dut konformatu nire bizitzarekin, nire buruarekin guztiz, eta areta gutxiago mundura doian bidetik gutxiago. Asko falta zaigu hain gogotxua degun gure bizitzaren amaieran jangoiko horrekin bat egingo degula, hartara joateko asko falta zaigu, eta ez dago gure eskuetan bakarrik bide hori aurrera eramatea. Jangoiko berak Espiritu Santuaren bitartez erakusten digu, egunez egun nondik jo behar degon. Ezin gera konforme bizi, ezin ere geure burua estutzen. Tarteko bide horretan oreka, kontemplarariek askotan erakusten izan diguten oreka horretan aurrera egin behar dugu eta saiatu egin behar gera. Hortarako, behin baino gehiotan, geure buruak eta gure pertsonak jangoikoaren aurrean, jangoikoaren misterioren aurrean ipini behar ditugu, eta ari eskatu behar diogu zenbat eta kristauagok, Jesusen jarraitzaileagok, zenbat eta fededunagok izan gaitezen. Harengandik datorkigu jasotzen dugun guztia, eta ari eskertzen diogu bere izaeran azaldu zaigun hirutasuna, maitasuna. Eta maitasuna da emoteko eta hartzeko. Hartzeko maitasuna jangoikoaren gandik, Jesukristorengan ikusten dugun maitasun neurrik gabe horretatik hartu, eta gero bueltatu jangoikoari, baina nondik zenidei laguntzen, zenideek maitatzen aurrera egiten dugu bide hortatik. Eman dezaiogun jainko irukoi eskerrona barru-barrutik senti dezagun aldan gehienetan, eta batzutan ez badegu sentitzen ere fededun izateko aurrera egiteko indarra sumatu dezagun, eta era hortan beti jangoikoarekin bat eginda, beti Jesukristori jarraituz aurrera egingo dugu. Esan dizuet, gaurko munduaren aurrean daukagun galdera jangoiko bai ala ez, eta halaxe galdetuko dizuet Elizaren izenean, eta danok hemen gauden guztiok baietz esaten dugu, sinisten degula adieraziko dugu. Sinisten alduzue jainko aita ahal guztiduna, zerulurren egilea, sinisten aldezue haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Maria Virginagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena, sinesten aldezue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza, Jesukristo gure jaunaren aita gorde gaitzala, aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Sinistuna geralako jangoiko aitari otoitz egiten diogu. Zenideok espirituak eraginda eta Jesukristorekin bat eginik aurkez dezaiogun jainko aitari gure otoitz ustetxu. Entzun jauna gure eskaria, entzun jauna gure eskaria. Eliza osatzen dugun guztion alde.
Jesusek betetzeko eman digun egitekoa leialtasunez bete dezagun. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Adinekoen alde, gaxoen alde, gizarte honetan baztertuak senti ez daitezen, errespetuz eta duintasunez maitatuak baizik. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Kontemplazio biziera bizi duten gizon emakumeen alde. Jainkoaren maitasunaren kontemplazioa gizartearen aldeko testigantza garden bihur dezaten. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Gu guztion alde, gure familietan lehenengo jaunartzia egiten dutenen alde, jainkoak izan digun maitasun bera bizi dezagun gure harremanetan. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Aita ongi nahi ez betea, zure maitasunez zeure semea eman zeniguna, jaso gure eskariak eta Espiritu Santuak zure poza sentieraz diezagula. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Zenideok egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Jainko gure jauna, zure izen santuari dei egiten diogu. Egin itzazu santu zeure ahalmenaz, aurkezten dizkizugun doain hauek, eta hoien bidez bihur gaitzazu guztiok zeuretzat betiko opari atsegingarri. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituaren gora bihotza, jaunaka dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari, Egokita eta zuzen, egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nun nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna aita guzti santu, jainko algustidun beti ereko horri. Zu aita zeure seme bakarrarekin eta Espiritu Santuarekin jainko bakarra zara, jaun bakarra, ez pertsona bakarra, baizik izate batean 3 pertsona. Eta zuk irakatsirik zure aintza sinisten duguna bera, ezeren alderik gabea aitortzen dugu, bai zure semeaz, bai Espiritu Santuaz. Honela egiazko eta betiko jainko aitortzen zaitugularik, 3 pertsona gurtzen ditugu aldi berean, 3 izate batekoak eta handitasun berekoak. Zu zaituzte goresten aingeruek eta goia aingeruek, baita kerubin eta serafin doatxuek ere, beti eta beti bihotz batez kantari. Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afal ondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ileta ez du zera bakarra, zuz berriz
Horregatik, aita, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitza. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, Kristeko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia iriz dezagun, Jainkoaren Ama Maria Virginia doatxuarekin, bere senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko algustidun horri Espiritu Santuarekin batega, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak agindu eta irakatsiari jarraitu, beldur gabe esan dezatu. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedin zure izena, egon bedin zure errenua, egin bedin zure naia, zeruak bezatak Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea usten dizuet neure bakea ematen. Begira, zeure elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue bakea, elkar. Jagoikoaren bildotza, zukentzen duzu mondoko pekatua. Jagoikoaren bildotza, zukentzen duzu mondoko pekatua.
baitan daramagun Espiritu Santuak agintzen digu hau Jesukristo dala jangoikoaren bildotxa aitari eskainitakoa. Hona hemen jangoikoaren bildotxa. Hona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak honen maira deituak. Jauna, ez naiz inor nire etxean sartuko. Jainko gure jauna, jainkoa, bedeikatua zu, kanta dezagun. Jauna gure jainkoa, Bedeikatua zu, zeru lurren egile, bedeikatua zu, guztien salbatzaile, bedeikatua zu, gure jabezara da. bedeikatua zu, gure jabezara da, bedeikatua zu. Jesus jainko semea, Bedeikatua zu, gure gatik hil zara, bedeikatua zu, aitak biztu zaituta, bedeikatua zu, gure artean zaude, bedeikatua zu, gure artean zaude, bedeikatua zu. Espiritu Santua, Bedeikatua zu, bizian bizigari, bedeikatua zu, oze maile bikaina, bedeikatua zu, balkoetan pozgarri, bedeikatua zu, malkoetan pozgarri, bedeikatua zu. Espiritu Santua, Bedeikatua zu, bizian bizigarri, bedeikatua zu, oze maile bikaina, bedeikatua zu, balkoetan pozgarri, bedeikatua zu, malkoetan pozgarri, bedeikatua zu. Egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, beti ereko irutasun santua eta haren batasun hautsi ezina aitortu dugu. Egizu hartu dugun sakramentu honetan,
aurki dezagula gorputzarimen osasuna, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Egia osoa maitasun sakon eta zehatza da. Bakoitzaren izakera besteei irekitzea. Jainko irutasunaren aztarnak, kreazioan eta bizitzako gertaeretan aurkitzea litzateke sineste du Kristau bizitza. Aitak duen guztia nerea da, neretik hartu du espirituak esan digu Jesusek evangelioan. Hori da gure itxaropena, eutsi itxaropen horri, beste bat arte, nahi duzuen arte. Un aurretik, ohartxo bat, mundua bita banatzen dat, oinatiarrak eta ez oinatiarrak, hortxan dago datza neurria. Baina datorren domekan korpusti eguna edo korpus eguna ospatzen da oinatin, eta benetan adierazpen bitxia da, bereziki ezagutu ez duzuten hori, berezi dula, egualdi hona bada behintzat, oinatira etortzea, eta ez bakarrik erakustaldi bitxia, polita, folklorikoa ere, hunkigarria, behintzat oinatiko jendeak barru-barruti bizitzen duenak, baina baita ere fede adierazpen bikaina. Eta niri tokatzen zait, hemen zaudeten guztioi, ez oinaterrei, gonbidapen egitea, eta nahi izan ezkero oso ondo hartuak izango zerate. Hartu dezagun Jangoikoaren bere inkapena. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin bedenka zaitzatela Jangoikoa guztiduna, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Jaunaren pakea